Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Otsailean hasi beharko lirateke lanean Kumenager eta Servicios de Mesa enpresetako langileak. Kantabriako enpresa batek erosi ditu bi enpresa horiek eta langileek salerasketa horretan egindako esfortzua azpimarratu dute sindikatuek. Reuter Kantra enpresa talde kantabriarrak erosi ditu Gernika Lumoko Kumenager eta Servicios de Mesa enpresak. Azken urteetako krisi larria kaltetuta, konkurtso lege baten murgilduta zeuden Gernika Lumoko enpresak. Komunikabideek zabaldu dutenaren arabera, Bizkaiko Foru Aldundiaren jarduna gakoa izan zer Reuter Kantra erakartzeko, baina sindikatuak ez daude guztiz ados. ELA Lab eta Komisiones Obreras sindikatuek nabarmendu dutenez, Gernika Lumoko maitresna enpresak desagertu ez badira langileek egindako esfortzuarengatik dela deritzote. Hala, langileen jarrera eta elkartasuna txalotu dituzte sindikatuek horiengatik izango ez balitz enpresak aspaldi zerratuko lituzketela iritzita. Otsailerako beharginak lanean egon beharko luketela diote sindikatuek. Bermeoko Salika kontserba enpresako langileek lanuztea egin zuten eguaztenean euren lan baldintzak kaskartu egin direla salatzeko. Bermeoko kontserba enpresako langileen 85%ak egin zuen bat eguazteneko lanuztearekin, LAB sindikatuak emandako datuen arabera. Uztailaz geroztik, enpresak Espainia mailako lan ituna aplikatzen duela salatu dute langileek, eta ondorioz, euren lan baldintzak kaskarragoak direla orain. Bizkaiko hitzarmenak ultraaktibitatea duela defendatu zuten, barriro, kontserba enpresako langileek, eta berau aplikatzeko exigitu diote enpresari. Hala, dagozkien eskubideak eta lan baldintzak berreskuratu arte, borrokan jarraituko dutela esan duz LABek. Eskola garraioko begiraleek greba mugagabea hasi zuten astelenean. Horiek ere euren lan baldintzak hobetzeko eskatzen dute, eta hitzarmena sinatu arte borrokan jarraituko dutela diote sindikatuek. Bermeoko San Francisco, Gernika Lumoko Allende Salazar, Arratzuko Barrutia, Musikako Urretzindorra, Busturiko Jose Maria Uselai eta Gautegi Sarteagako Montorre herri ikastetxeetako eskola garraioko begiraleak dira Busturialdean greba mugagabea hasi dutenak, ELAK, LABek, Komisiones Obrerasek eta UGTek deituta. LAB sindikatua jakinarazi duenez urtebete daramatzate hitzarmena negoziatzen. Soldatak izoztuta dituzte 2009 urteaz geroztik. Hala, hitzarmen berria sinatu arte borrokatuko direla esan du LABek. Upeta errekak gainezka egin dezan saihesteko obrak egingo dituzte foruan. Uraren Euskal Agentzia arduratuko da obra horretaz eta datorren hilean hasiko dituzte lana. Uraren Euskal Agentziak upeta erreka tontzeko lanak esleitu barri ditu 385.000 eurotan. Hala, obrekin datorren hilabetetan hasteko asmoa erakutsi du Euskal Jaurlaritzako agentzia horrek, eta 5 hilabetetan bukatzeko konpromisoa azaldu duela esan du foruko alkate Janire Urkietak. Euriteak izaten direnean, menditik datorren urak gainezka egiten duela eta arazoari irtenbide bat eman gura diote. Arketa kanpinaren aurrean agerraldia egingo dute gaur arratsaldean Busturialdeko alkateek. Lanpostuak mantentzearen eta jarduera ekonomiko iraunkorraren aldeko apustua berretsiko dute. Kirolean Mallorcako lasterketan lehiatuko da Aritzorbe Gernikarra eta Gorka Gerrikagoitia herrikidearen esanetara ariko da gainera. Eskubaloian Euskal Ligarako kanporaketa jokatuko dituzte gazteen mailako neskek. Musikan elkartasun eguna egingo dute Zapatuan, Euskal Preso eta ieslarien alde. Arratsaldean trikipoteoa egingo dute Ajurian eta Gorosikan, eta Ariatzen egingo dituzte ekitaldia eta osteko afaria. Eta ibilaldi kulturalaren egitarauaren barruan, kontzertua emango du Benito Lertxundik otsaiaren 8an Gernika Lumoko Jaialai pilotalekuan. Haren abesti batekin agurtuko dugu albistegia, bien bitartean gogoratu busturialdea.itza.info atarian izango duzuela azken ordukoen barri. Besterik barik, ondo izan. Kantuz sortu naiz eta, kantuz nahi bizi, kantuz igortzen ditut, nik penak ihesi. Kantuz izan dudanean, zerbait irabazi,
kantuz gustora ditut, guztiak irazi, kantuz ni bezelakoa, hiltzia du merezi. Kantuz pasatu ditut, gau eta egunak, kantuz izan dirade, ardura ene lanak. Kantuz bildu izan ditut, aldeko lagunak, kantuz eman daiteke, obra gabe famak, kantuz hartuko alnau gure lur amak. Kantuz eman izan dut, askotan berria, kantuz gustatu izan zait, erraitia egia. Kantuz egin ezkero, mundurat sortzia, kantuz egin beharko dut. Ene ustez hiltzia, kantuz egin atzaizun, bihotzian sartzia. Kantuz ehorz nezaten, hiltzen nahi zenian, kantuz ene lagunek, harturik airean. Kantuz hariko dira, nilurrian sartzian, kantu frango utziko, diotet mundian, kantu egin dezaten, nitaz oroitzian.